Adina, pisua eta glukosa maila. Horrekin bakarrik. Bai, horrekin bakarrik. Ona hemen GDM-AI nola dabilen. Haurdunaldiko diabetesa goiz eta etxetik ateragabe detektatzen duen aplikazioa da. Lehenik, doako apa deskargatzen duzu. Gero, hirudatu soilik sartzen dituzu. Adina, pisua eta barau glukosa. Etxean hatzpuntako ziztada erraz batekin neurtzen dena. App-ak, hirudatu horiek hodeira bidaltzen ditu. Hor adimen artifizialaren garuna dago. Support Vector Machine, BAT, SVM. Nola egiten dulan, irudika ezazu, milaka puntu mapa batean. Puntu berdeak emakume haurdun, osasuntzuak dira. Puntu gorriak berriz, haurdunaldiko diabetesa dutenak. SVMK halik eta banda zabalena marrazten du, berdeak eta gorriak beraizteko. Zure hirudatuak iristen direnean. SVMK galdetzen du, zein aldean erortzen dira. Alde goria arrisku handia, alde berdea arrisku txikia. Txeo, arreta, gutxegotan, koloretan, jasotzen duzu emaitza, arreta. Dena, ondo, horia, arreta, goria, arrisku, handia. Oan medikoarengana berehala. Horrela, haurdunaldiko diabetesa askoz lehenago antzematen da, osasun zentrora oan gabe eta O'Sullivan proba egin gabe.